aterkia, bisexualitatearen aterkia, baina orain bisexualek aterkia aldiate, baina zer demontre du kaun motel? Ongi etorri ikurri nauzu neuretzogora. Gaurkoan, bisexualitatearen aterkiaren kontzeptuaren inguruan arituko gara, baina horretarako beste bi kontzeptu ekarri behar ditugu. Monosexualitatea eta asexualitatea, edorein bai. Ea, nola saldu. Sexu jora guztiak hiru talde nagusitan banatuta daude. Monosexualitatea, bisexualitatea eta bere aterkia, eta asexualitatea eta bere atalazak. Horraino bai. Bale, zeintzu dira monosexualak? Monosexualak genero bakarra gura duten pertsonak dira. Adibidez, homosexualak eta heterosexualak. Bisexualak eta bere aterki guztia. Bi genero edo gehiago gura dituzten pertsonak dira. Adibidez, pansexualak eta sapiosexualak. Eta asexualak eta bere atalazak badira generoarekiko gura gutxi edo eza duten pertsonak dira. Baina nik uste talde honen inguruan, asexualen inguruan beste bideo bat egingo dugula. Ondo? Mila esker, gero arte.